Maider, Belen, Iman, Nerea, Bili, Edurne, beti laguntzeko prest, txalo bero bat, teknikari jaioenak, Akelarri elkartetik, Punkita Juantxo, txalo bero bat bere intzako. Epailen emaitza itxaroten dugun bitartean, gure funkitalde animosoena eta bere irakasleak Delia. Txaloa! Hor aurrean gure epaileak, Laura, salsa rumba eta txatxatxan aditua, txalo bero bat. Iker, dantza klasikoan eta balletan aditua, txalo bero bat ere. Eta Ana, mundu mailako talde desberdinen zuzendaria. Eta bukatzeko dena gatz eta piker diren gure aurkezle jatorrenak, Maider eta Izea. Lehenengoak, Euria taldea udarako gaur luzean abestiarekin. Kilometro bat egin, herrian medietan espatzen ikusi, doze egiten edizenean, Vatikana antzen ikusi. Gazur eskutik bere katukoen, bidokara izan jolasetan ikusi, preso egiten edizenean, arresiak zutan ikusi.
bai, txokia. Gau eta egun euskeraz bizinen dut, eta gauzaren
eskubidea. La captura era más importante.
Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Egiateko loturan erakin bezala, gure barneko ginak konpondu bezala, azaleko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Emozio zortzaile, musikaren doinua.